Kaixo nere supertxiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen, supersekretuak aplikatzen, espero dut baietz. Badakizu, zientziak esaten dula, zuk behatu edo zuk espero duzuna gertatzea hori gertatuko dela? Hau egia badak, konturatzen zea ze superbotere den hau, guazen ikustea, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu, trilogia ederronetan dituzula supersekretu guztiak zure eskura nahi dezun bizitza sortzeko. Ez itxaron. Honek esan nahi du? Gu indar guztia dugula nahi dugun hori bilatzera joateko. Jada, hor dagoela uste izateko. Txiki-txikitatik posible dugu guk nahi dugun horretan fokatzea. Hor jartzea gure begirada. Agian ez dago zuk uste duzun bidetik. Ez da etxi behar, beste bideak topatzen saiatu behar dugu. Bidean juten gea prestatzen, ezta? Ez dugu itxoin behar dena perfecto izan arte, adibidez. Xakeko torneo batean parte hartzeko nola prestatzen duzu zure burua? Jolasten xakera, ezta? Adibidez, oso osasuntsu eta ongi egon nahi badugu, ezin dugu egunero janari txarra jan, hau da janari txarra esan nahi dut, azukreakin, prozesatua izatea, horrela ez dugu gure gorputza zaintzen, estropeatu egingo dugu. Gehien axola zaizunari atentzioa eman behar diozu. Demagun, zein inporta zaizu familia, zure lagunak, ikasketak, zure hobiak, zaindu eta elikatu behar dituzu bestela, joan egingo dira edo estropeatu egingo dira. Gurasoak ere ez dugu eskolaren gainutzi behar bakarrik gure seme-alaben hezkuntza. Guk etxetik egin behar dugu lan gehiena eta eskolarekin noski elkarlanean aritu. Adibidez, nola funtzionatzen du saskibaloiko talde batek? Beraien helburua ahalik eta kanasta gehien sartzea da. Alba da, beste talde baino gehiago. Baina ez da baten interesa bilatzen, talde osoaren interesak kontutan hartu behar dira ekiporako. Dakitenei kaso egin behar dugu, adibidez irakasleak esaten baizu, egunero ordu erditxo bat errepasatzeko emandakoa eta zuk ez duzu egiten, zure ardura da ez aprobatzea. Ez badituzu zure lagunoniko berenak zaintzen, ez harritu aurrerago beraiek alboratzen bazaituzte. Elkarrekin eta norabide berean askoz gauza gehiago lortzen dira. Hori bai ziur egon zaite, ingurunean egoteko aukeratzen dituzun lagunak zure onena bilatzen dutela. Ez ibili besteetaz gaizki esaka, bueltan etorriko baitzaizu. Adin honetan taldetxoak egiten hasten zeate. Eta ohitura dezute batzutan guaiak, frikiak eta bar sailkatzeko. Ez parte hartu horretan. Hartu zure bizitza sortzeko ardura. Ez bota kulpa bestei. Aukeratu ondo, pentsamenduak, emozioak eta ekintzak. Hoiek eramango zaituzte nahi duzun bizitzara. Probatu eta kontaidazu, aurrera supertxikiak eta superfamiliak. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, ban,